Bueno, ni que se me diga, datos en ella seca, pero la que no lo pongo, es una calidad, que es lo que está. Que toman el autor 6 o el 5 de U, y también ya toman la idea de la vez de que se mata esteta, y a mucho ya le pongo la idea de la idea. ¿Vale? ¿Vale? ¿Y qué has funcionado? ¿Y qué has funcionado? Aipatzen dezuten dira, adibidez, bol, edo formulazioa.
Aipatzen kimikako kontzeptu bada, bol kontzeptua kimikako kontzeptu bada, baina mod ikasteko ere, egon daitezke zarrote bat aipatu dut zertasuna. Eta baliabideak irakasteko ikasteko erabil daitezke. Mol edo formulazioa edo aipatu dituzuten beste termino guzti horiek. Tresnak. Terminoniko ambigua, tresnak, lanabesa, izan daitezke tresnak. Honetarako, baina, klaro, hau ikaslean egiten dugu hori buruz. Beraz, tresnak izan daitezke ikaslean kimika egiteko, edo fizik egiteko, edo tarrazteko ikaskuntza irakaskuntza. Edo termoinerkia. Beraz, guk, zentratuko gara, prozesu honetan, ikaskuntza eta irakaskuntza, non gertatzen da prozesu hori? Eskolan adibidez. Eskola, horrego gela baten, espazio baten. Normalian gela bat, goitik adikusita, segurtasun adatik beti biak izan behar ditu. Hemen ere biak dira zuen, normalian gela guztiek biak izaten dituzte, segurtasun adatik, interneteko konexioa, eta prozesu. Zein zu dira, gela bezan prozesu hauetan parte hartzen duten osagai garrantzitsuena. Zeintu dira osagai garrantzitsuena, prozesu horretan parte hartzen duten. Ikasleak. Zer bat ikasleak ari dira? Batu bai dut dugu ikasle batu. Ikasle batu, zein gehiago? Dira protagonistak prozesu horretan. Zer ikasleak ikasle egiten dute. Irakasleak. Betu dagoa unbiago pariko dugu. Baina ere partzo pariko dugu. Eta zer gehiago? Zer da importantea? Iru garen osagai importantea. Gela honetan. Prozesu honetarako. Ze prozesua da batera gertatzen da. Gertatzen da. Ikaskuntza irakaskuntza zerbaitena. Horren kasu honetan jarri behar dugu. Zer ikasi zen ikasiko den ikasi laboretan. Eta lotura asko esartzen dira ikasi laboretan. Ni pentsatzen den, masterrean ja. Dengo asko da makizuela eta jakingo dezutela ze jarri gezi bat bitian. Jakin zara zuten gezi bat bitian ze jarri. Ze jarriko zen dute gezi bat bitian. Badakit, gezi bat bitian jartzen duguna ez da la realitatea. Egin gezi bakoitzean jartzen duguna da idealizazio bat. Gu zer ari gara egiten hemen, kuari gara hemen eredu bat planteatzen. Gu ari gara hartu gela, eta gela kiburuz ari gara eredu bat egiten. Idealizatu bat. Errealitatea, askoz komplikatu dagoa da. Hemen masterrean, bak izute, guk ze irakatziko dugu, guk irakatziko dugu, kotxe bat pedalaki. Hora dira, guk ere egiten dugu, pedalaki kotxe bat da. Gerara, eman eta kotxe egiten da, jera edo espektu lakoa, eretiko bezerek, manual. Bio kutsa eta praktiko gara fizikan bidea betu, eta berrepeke merkera esan egin dugu. Bile historia egin. Eta esago dute, bueno, mazterra egiten egin zinuten, ba motivazio egin gure, beste egin egin bat, estibulina, motivazio bat, aizika egin egin da, bestea, onda, bide gauza dena batera. Orduan, betxatela dute, mazterreak, eta gauza asko idealizatu ditugu, baina berri dute asko zinplikatu gara. Pasen, idealizatzen. Eredu batean egiten, eredu batean osagaiak jarri ditugu, ikasleak, irakasleak, fizika, kimika, erlazioak, loturak. Eta masterak ikusi ez dut den dena. Ez dut ez erlazmatuko, baina jakin behar duzu luketea masteraren momentu honetan, ez arten, baina zein lotura zer perekintu da joe, osagai horien artean. Edo zein? Irakasleak eta ikasleak artean. Eta gultan. Non, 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 non. Jakintza. Hemen, jakintza. Zer, jakintza zer egin zidiozu? Ba, ondo dominantia bertako gai guztiak. Bale. Horrek ondo dominatu behar du? Bale, zan. Suposatzen da, baiet.
da. Eta guz erortu nahi dugu, ba, honek dominatzen duen bezala, hauek ere, trebatzia eta nor, ba, nor izaten du, nola trebatzen dira. Txara ere, jakintza garen aldetika, jakintza izan dira, bere izu ditateko. Jakintza ezberdinak bereiztu ditzakegu. Aipatu dezute, jakintza. Jakintza bat izango da, fizikako liburu botolo batian. Bakar gokide, margitaratzen du, nolako fizika, ez da pila autoria, Alonso Pin, edo nolako fizikako, bueno, manual kontrol bat, edo kimikako, fizika orokorra, kimika orokorra, maila bat, unibertsitatekoa. Edo kimika unibertsitatekoa. Eta beste jakintza bat izan behar du, batada zuek ikasi dezutena, gradua edo lizentziatura edo ikasi dezutena, edo doktora dutza egin behar dezute, zen ere, gutxienez, graduatuak edo lizentziatua esate. Eta zuek jongo esate, bigarren hezkuntzako ikasgela batetara. Eta nork esaten du bigarren hezkuntzako ikasgela horretan zer handu behar dugu? Ez, Iber. Eta hori behar dugu, ez dugu. Gero dugu ez dugu. Orduan zer egin behar da? Ez dakit maskarren ikusi dezuten. T punto, D punto. Transpozizio didaktikoa. Hau da, bigarren hezkuntzan, irakasteko prestatu gabe dagoena, prestatu. Horrek zer esan nahi du, metodologiaz oknitu behar dugula, zego unibertsitateko testu liburu bat ezin dugu bigarren hezkuntzan erabili. Ibaragun goldatu egokitu, edukiak goldatu egokitu, metodologiak goldatu egokitu. Konforme. Horan gu, egon titula ez dugu edukia, zerbait, titula ez dugu, balio bidek ere bat dugu, ikasle, bueno, honek bakartzen dituen gaitasunak eskuratzeko. Ez ibar izagotzen duzut ez da? Ba. Bueno. Zein kurso, oza, DBH, lau kurso. Eta gero, batxillerian, bi kurso. Bale. Gehiagatzen dut zientzia, gero bukaeran fizika, kimika, biologia, geologia, eta gero batxilarian fizika, kimika, biologia, lehenikoa, da bigarrekoa, fizika, lehenikoa, kimika, besartika, biologia, besartika, eta lurre egin buru dira zintzen, ez dakit. Ja, no, la horatzen dut dut. Bueno, zer gehiago, bueno, ben jakin zakari dugu, eta gauza gehiago jarri ditzak egon. Eta nik egon ditu, gontzako hor jarri da ikasena. Jakin zari buru duz, auskoan, zer zer gehiago, jartzen. Metodologia eta, metodologia barruan, edo lotza, hemen ikatu ezten, baliabideak. Baliabideak, eta metodologia. Plus bat eman behar dugu jakintzari, plus bat eman behar dugu hori, hau, moldatu behar dugu, ez iber dekortutan izan da, ikasle daude, ikasteko. Tornan zer jarri gartu behar hemen, ikasle eta fizikaren aurrean. Ikasle fizika gustatuko zaia eta azkakeko. La motivazioa. Interesa. Aurre ezagutza, dakitena. Gaitasunak, ikusten gaitasunak. Zerkate ezagarria, ba, fizika eta kimika ikasterakoa. Eta hemen erdian, ze jarriko benduke? Hemen erdian. Jota bat, jarduen. Lehen zuetako batek izan du, ah, konstruktibismoa, bera. Diba, konstruktibismoa. Bai, konstruktibismo edo, segozte konstruktibismo, gozote konstruktibismo aplikatuz, bat izinatu, jarduera batzuk, diseinatu jarduera batzuk,
prozesu horretarako, irakaskuntza, ikaskuntza prozesurako. Bale, pixkat zer zer urertu ez zer, pixkat. Guazen jene zer zer, a ber, horien, guazen bukatzea zerretarekin, eta gertekin dugu zerbait diferentea. Ba, kimikari buruz nasko ikatu ez dut hemen, kimikari buruz, kimikari buruz, ba, termodinamika ere fizikari urertu ez dugu. Aipatu ez dute, ba, kimikako termino bat balentzia, edo elementu eta hori periodikoa, elektrodoak, atomoak, estetiometriak, konfigurazioak, ioniko kovalente metalikoa, fizika ere ipatu ezute, Newtonen legea. Newtonen legea nola da, F berri G, M, M, zariar ez agarratu, ozera, masen arteko enkarek intza, Newtonen gravitazio universala den legea. Hau, didaktika sartu ezagengu edo, fizika eta kimika, esperimentuak. Estrategia, ba, parte didaktikoan, irakaskuntza ikaskuntza. Esperimentuak izango, esperimentu izango didateke, estrategiaren parte bat. Estrategia posible bat izango da esperimentu bat. Ego detezke, estrategia gehiago. Tresnak. Ba, tresnak egongo dira lotuta estrategiekin. Tresnak eta estrategiak erabiliko ditugu prozesu honetarako. Ikasleek ikasteko eta irakasteko. Zer ikio? Kimika. Formulak eta erraizio kimikoen, ba, zertasuna edo modeltasuna, kinetika kimikoa. Batxute, kinetika kimikoa, kari edo konzentrazioa, koetitza karrieta, bizan modala, ba, markatuko digun ze abiatu izan gudun, erraizio kimiko batek. Eta gero, laboratikia, bai parte zientifikoa, bai parte didaktikoa. Bale, bueno, asignatura, izan dezuten honi buruzko izango da, prozesuak landuko ditugu, ikasgela, sistema honetan, ikasgela sistema landuko dugu, alde una, gu pedale zuo kotxe txiki bat txeaetuko bat zeo ze lantzen, baina aiatzen dut dakien praktikuma, ba, Mercedes guztia, ber, zeo ze modaz dezaten, eta bueno, bat zeaetuko behar. Bueno, bilote bat izasuen, badirinez, zuek, elektrodoekin, adibidez, zer egiten da elektrodoekin? Elektrodoekin zer egiten da? Problema problema egiten da. Baina? Batxier bat problema egiten da. Zer problema egiten da? Ando eta katodoan egiten dira problema. Lehazen ekostirio eta... Pila voltaikoa. Zeke hortu azkagu bi prozesu. Bat, pila, hau da, guk egiten dugu erraz ekipiko bat eta voltio horretu ditugu. Hori da, prozesu bat. Beste prozesua da guk ematen diziogu voltioa eta zehose basatzen da. Bale? Bara, abazen egiten da bigarrena. Nola egiten da bigarrena? Zaten dugu. Hemen ikan, ortu erdi barru, ondia dugu da hor, lube dira, eta batxillerreko edo tebea txerikazi behin gira nikoa deko dizte. Baina, bazen presatela egiteko dizte egiteko ikatzen. Irakazen batean zer jakin gaur dugu egiteko. Bazen egiteko egiteko dizia. Zer bat egiteko egiteko dizia egiteko? Onti bat uretu ez eta. Onti bat uretu ez eta. Magi berren porta hartuko ez. Eta magi berren porta hartuta, a ber, zena malarrago nire du dizte egiteko. A ber, bolti bat, edo da bolti bat. Ezakegu, iru, lauterdi, sei, zazpiterdi, ben, zazori gorri. Ba, jutxu batzeko agarra dori, eta azpitz eta agarra dori. Beti asko agarra dori. Baina asko? Beti. Baina, iru, lauterdi, probez. Bezitzen dut. Basperen. Bueno, nik eskuekin. Basperen, azteko egin. Aquí va a ser lleno. Que te enchufe por lo donde... ¡Eme! ¿Qué chaval? ¡Aquí ya me tiene que llevar el cartón! ¡Eo, cartón! ¡Que va a estar ahí! ¡Eo, cartón!
Bolívar. Pilota pistua. Interruptoria. Pilota pistua da. Funtzionatuko da, pilota pistua da. Horre egiten dut, pilota pistua. Pronto. Segin hori atzera dut bizi egiteko, motiva bat zago. Dizan jo dit, hori egiten. Venga, pisa jo dit. Hori egiten dut, hori egiten dut. Pisa jo dit. Zaten jo egiten dut. Ura. Ora va bene il tuo libro. Ora che ho destino ci vogliamo ora. Bueno, posso dire che bisogna essere materialista, eh? E se ci va, va bene il tuo diagnico che ho rimane spero. Ma spero che ho rimane spero. Ma non so se per chi può andare. Diamo adesso il teorico di Goizan, che sta a metà, teorico di Goizan, eh? Bueno, aquí tengo una foto, Diego. La gente que veo, Diego, volvió a un centímetro. Usted bien, ¿está? Usted dentro... Venga, se puede un, usted va. La vas a dejar en el libro, porque la... Este piso yo viví. ¿Vale? También voy a poner casi posible, ¿vale? Bueno, claro, vos y va, un pedazo. Cable. ¿Cómo es lo que está aquí? Venga. Yo he sentido nada, Morí. Y la cascunza te cascunza y castea motiva al pueblo. Bueno, para correrla ni ustedes. Adivina de aquí, el ejemplo de tiempo de la... Teoría escolar y teoría motivación intrínseca, motivación extrínseca, ¿visto? Todo el día no se sigue ya. ¿Vale? A ver, el turno descarta la primera, ¿eh? Ya lo trataba, vale, vas a ver, ya lo trataba. Y me debo esa cosa, un perro aquí conecta todo. A tu me debo. Este. ¿Eh? En la. ¿Cómo que desarrollar? Al termo, punto de torre, punto de torre, que es un sistema de todo, electro ya, circuito de batería. Es lo valió electro ya, al termo es lo valió. Este va a dar el U. Otro alimento. Conectado con el lugar. Ostras, y que vale. Por lo que va a ver. Todo un dicho a todos de... Y empieza con la persona. Bueno, pues vamos a ver si lo tenemos que utilizar, ¿verdad? Pues será un viaje, pero será cabo de plan. Bueno, comprar un código funciona antes de una vez. En este momento, el único que se hace es el segundo periodo. Bueno, por la parte de hoy, se hace la cocina, con más que yo, con la parte de aquí, pues eso es lo que está. ¿Ves? Pues bueno, ahora, psicológico. Psicológico, ahora. Yo que se me hace eso de quechi, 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 quechi. ¿Sabes? ¿Abre? Espera, quechi. Bueno, hacer eso de quechi, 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 quechi. Zabate bat, hobi, jetxitea. Hora batxe, duzen zuen dela jistia, pasan hau. Egeri bitu. Horatu? Hale, baina izan. Hobi, duzen zuen. Jetxi, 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 jetxi. Jetxi. Ijo, ijo. Jetxi, jetxi.
ikasketan ikasetik maje bizu bat egiteko. Eta urdina guetan. Bueno, quiero contar un poco de la verdad, otra cosa más dura. A ver, ¿qué puede ser? ¿Se está haciendo mi aventura? Va. Casa con los grupos de chubones. Cura en el evento de 5 de cura en el evento de 5 de los grupos de voz. ¿Quiero lo primero está? Sí, por ahí, por la vez que el evento de 5 de cura, a ver qué vivas. ¿Vale? Vale. Ondo, behar demona da, gazak azoteko, zakuk gazak jaso behar dugu dian, behar dugu, gazak azoteko antzaiotia gurez bete, eta presio atmosferikoaren kapina, behar dugu eta bat ez dugu, eta zaiotia beritzen da presio atmosferikoaren kapina, gurez bete. Hale, eta horrela, da hori zaiotik egin behar dugu. Bigaren zaiotia, aspetta che vai a sapere sa ne te penso te detta lei che si va la mia ma se le mai mai cambia te vuoi che in pisca con tutti che si vuole che cosa è la mia no aspetta basta lo sta qui mi si ha fatto che sono andato a salire con tutte le cose ma mi si ha fatto che se si fa il paese se viene bueno, no libera de ti. Bueno, libera de ser una carta. Bueno, le llevaré con su mano. Bueno, que si era un papel que no había de ser ahí. Bueno, se os seguimos en cuenta, se os seguimos en cuenta. Bueno, se os seguimos en cuenta. Bueno, a un lugar de esa otra por esta otra. Había un grupo, no, que tiene con el tema de la leo. Gure dut txakuta bat, eh? Hau da txakuta bat nik dira. Gure dut eta beste barra horreki. Baitatzen badeo. Gero telizia prestatzen da, testa, bolte guen dizkigu. Guazen bolte asko batera. Guazen amabi bolte batera. Una, eskuro jostenea. Hale, ikusten da, burrubina batzuk oksigeno, eta beste burrubina batzuk hidrogeno. Hola, burrubina horrek ikusten da. Estas prácticas. Eta imaginatu zuen, poten zatera institutu da. Gartzen duzute. Zerotetako gure da. Zerotetako. Korpantia irateko aktibo, botatzea. Bingo. Hora zidu da? Me. Zerbuiko, bat bono. Zerbuiko. Hoy empezamos, Mario. Has que buscar otro poder, te voy a producir la energía. Producir la energía, se me dio un electro que existe, diría. Ahora, tú puedes dar, has que buscar otro poder. Está en cosquilla que funciona el cromo, pero el mismo es un cualiquín. Su cualiquín, funciona el cromo. Ya está, sí, el cualiquín, gracias. ¿Qué es eso? Ya, un poquito, no hay que hacer. El que ocurre, por mí, ¿no? ¿Eh? Es que sí. Va, que va a caer contra Dios. Bati, bat egin botan dion, nire eskerreko ari, botan dion, gau ikusten da burukita, bat egin bat izango da hidrogeno, eta beste oxigeno, ez da egin zein izango da zein. Baina bat hidrogeno, eta beste oxigeno. Bat zailo bat egin bat egin bat egin bat egin bat egin bat egin hidrogeno, eta beste oxigeno. Nola jakin dezakegu, bat kantitate gehien izango da molekula txikiena de hidrogeno. Eta kantitate gutxien oxigeno. Hidrogeno patxe egin bi, bila tomo molekula bat eta bestia oxigeno da, amasi goiz eman. Baina, hogeita bat ikan, amasa mundia dakar, gutxillo. Bale? Ikure, buru gizka da zi, ezta? Eta bestia, hartu gode gugu. Salpina, zen azaltu dukat da. Bota, bero, ikan, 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 ikan,
Bizi. Otra noticia más, llega un hombre. El trata de ser como un pico de polla. Van a echar polla, pero es que en vuelo. El diario se como es de ser cariño. Espátula y chinas. Espátula y chinas, pues sí. Entonces, es el profesor, que vamos a hacer para eso. No las tienes en la música ni en la otra en el coro. La piscina usted lleva a la coro. O sea, ¿qué quiere usted? La piscina usted. Y la droga no decía. El su pisca va a tener un momento en la zona. Es como si aquí viene todo bien. El su va a tener su meta. Gana la misma animada o sigue. El top, el tema de su puesta de chiquiba, y la piscina usted lleva a la coro. La única droga que le digo que sea, que sea, sería. El su es distinto tu alma. Ah, sofística tu base. Parece que la base, la última vez que volvió a copiar la base. Pero si tenés ansio, ve. Sofística tu base, un pecho, ve. Que ya puedes todavía, pues, ve. Vista yo de chiquis. Bueno, ya que no me toco, yo para todo lo que sea. Por qué, yo no tengo nada. Pues ya veré, pues, vale. Bueno, ahora ya que estás en ese maquillero. Zer jakin behar dira kasu batek? Zer jakin behar dira kasu batek eta zer egin behar jakin behar dira kasu batek? Zer jakin behar dira kasu batek? Zer jakin behar dira kasu batek? Zer jakin behar dira kasu batek? Eta zer jakin behar du, egiten. Hemen normalitek esan du, zerbait, dira kasu batek jakin behar du? Zerbait, dira kasu batek. Zerbait, dira kasu batek. Zerbait, dira kasu batek. Zerbait, dira kasu batek. Da, azaltzen da, zerbait, dira kasu batek duenako, eta zerbait, dira kasu batek. Azalpen kausala emateko. Azalpen kausala emateko, irakasle egin batuena da, jakintza, hau da. Hau, hemen beratu. Irakasle bate, hemen beratu, jakintza. Irakasle bate, jakintza, interetu da ditu. Osa, irakasle bate. Elektronizia zer baina, ez da, ez da, ez da, hori du behin hori ez dira, eta ez da, ez da. Eta gero, claro, irakasle batek ere, jakin behar poko espezien dut egin, eta gota behar espezien dut egin behar egin behar. Ines egin denoten elektronizia, bai, ez da? Gero, ez? Ben ikasten da zer behin egin. Eta azte dut isa hori behar zaiola, eta azte dut behar ez ikuala, eta azte dut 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 eta jakintza jakin behar dira, hau zertara jakingo dugu ikasle bat DBH edo osierria, zertara jakingo dugu? Jakin bina pizteko. Jakin bina pizteko, baina ikasteko zer? Ikasteko, jakin bina pizteko, perfecto. Baina ikasteko zer? Lotura kinikoak. Lotura kinikoak? Adibidez, kinikoak? Eta ura, koaletea? Bale? Eta zer dira? Zertako ikusen dukete hau? Zer dut? Zuek zegoelasko masterrean. Horrena pediatu garen elementu bat. Zegoelik ez dira, soma garen. Igurita pediatiko baten, edo sekuentzia pediatiko garen elementu hori da. Aurrezautak. Zer dira aurrezautak? Aurrezautak. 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 Elburua.
Competencia. ¿Eh? Competencia. Competencia que divulgar, educar. Testing divulgar a la sua. Testing divulgar a la sua plantea tu, i a part de la molt abans, hem de fer què? I el ronca, que has dit, que has dit, eh? ¿Qué tal? Arduera. Bueno, arduera también, pero tú puedes volver a metodología. Metodología, voy a pillar, ¿no? Hay todo lo que hay, que es por qué, ¿verdad? Así que, bueno, si ya casi va a ser, pero importante era ser, que era mola. Que no acertara esto. Ser rojo, el burque, el mola. Ser un burque mínimo de un tiempo. Ser un burque mínimo de un tiempo, esto que sí, ahí lo hago. Materia, elemento de suerte, ya que no se ha puesto lo presentado. Esa es la que hacemos varias. Vale, soy cura, estaba, saca igual, me sigue tan composta tu palabra. Veis que no, sustancia. De sustancia, ¿qué tú dices qué? Es curvado, porque él es el curvado, pero... ¿Qué no? Caso de esta. Ah, bueno, estás en María Pará, ¿vale? ¿Qué se digo? Cura, esta sodio, curvado, tiene la... Composta cura. ¿Será aquí? Veis composta tu vida, tiene la cura. Teoria atomikoa ere dira, bere. Dibetxe. Lan dugu erbatikan teoria atomikoa, guazen definizio, gobernetik guazen batia, la bat, la basiare jarriko akusua, bera. La basiare, batik ere zontabla kreditua, gero gara lektore zontabla kreditua. Bale? Orduan, hemen, kasintan mentera zeak ere, suposatzen du, ikusi, historikoki, zientzien historian, nola kokatu dezakegun, Ari gira, okiko. Ki, askotan ikaslea, gure dugu, baina askotan ikaslea dira, aristotelikoa. Ikaslea nahore ezagutzak edo pentsamentoan, aristotelizen gara ikua dira. Eta ez minutu emin gara ikua. Horrek kasu honetan, gutxienez, ego ez erbiru, bagoazen, bereiztea komposatua, bai, dugu gara katolikan dugu dira gara dira, eta emin gara. Bereiztea elementua eta komposatua. Ke elementuaren nire hori izan ezin egin. Elementu bat ezin da ez komposatua. Komposatua bat bai. Bale? Eba, irakasle bate, aki behar du, zirin ez burua. Horrek ikaste. Ah, nire hori izan dugu, atzeri dugu musika bat du. Ia, abek ez dugu mutua. Horrek ikaste, ikaste. Bale? Beste definizio bat ergo dago gure dintzat, atomo berdinek ikusenak. Edo komposa pentsat, atomo berdinek ikusenak. Eta sodio kolorreko ba, daukagu sodio eta kolorreko ba. Iazta, atomo berdinak, imuzte patomoak, komposatu ba. Oxigenoa, dana da, oxigenoa. Ere dintzat. Konforme? Eta gero esperimentu bat egin, bat aktibi linea, ikartu dezuten, eta gozak egin, bon, bon, bon. Plantatu, ahipatu ahi bezke, eta bat, inizte gure da, zentzen da, bai ikaseko. Hau egin dugu lehen, izi gara dago, egitan, ikusten duzuten, gura bilbide bada, eta horren da, goke egiten dugu, volumena, uraren forma, uraren forma, eta eman dizea egu, ikide badalako, Eta ikusi dugu, izkina ezin, beste bia, bia roxan, gora eta erako bidea egiten zela. Hori zergatik ertatzen da, hori deskartezi galdetu bat diogu. Deskartezen bia horretxoa. Horre dut da egiten zari hori. Ba, ze bat esurte guztu. Urte guntzio bat izan egiten zogu kontoratzeko. Hora esatu. Pelikuetan da, ikusten da. Inmersio! Hora esatu. Gora ka, ura dira. Ura sartzen dugunean zer egiten dugu. Dentsitatea onditu. Hau da, ura sartzen dugu gaza da ondo pitean. Gazaren dentsitatea da 0,00 bat. Gramo litro. Gazaren da, 0,00 bat. Gutxu gara dira. Dentsitatea ura dira bat. Bueno, kilo litro. Un kilo bat, litro bat. Eta 0,00 bat izango da, gaz bate, dentsitatea, kilo litro. Eta, presioa, gara, eta dentsitatea, gazena, presio... Dentsitatea, ematerakoan, gazen kasua, denotia da, presio da, temperatura. Solid eta likidotan ez da ingarantzitzen. Baina gazen kasuan, presio da, temperatura, gara dut dago, dentsitatea da, temperatura.
Eta, zaten, zaten, mozta ikua daukago, eta guk egiten duen, zio, zo gutxi, ez da, beste, diferentzia da, hemen, hori hartxo bat, okate bat, depositotxo bat, aire. Sakatzen degunean, Pascalen prinsipioaren gatikan, guk egiten dugun kompresioa, toki guztietan eratu egiten da, Pascalen prinsipioa. Eta hor da, Pascalen prinsipioaren gatikan, hor barrura, hori hartxoren barrura, presio egiten dugu, eta ura izan egiten du, gaza komprimatu. Gaza komprimatzen bali badu, ura sartu egiten da, orduan bere egiten du. Presioa egiten dugunean, gaza, deskomprimatu egiten da, bolumen handitzen da, eta orduan dentsitatea txikiago egiten da, eta gore. Dentsitate handiago, beraka, dentsitate txikiago, gore. Eta hori da, gaza, idea, komprimatu edo deskomprimatu. Bale, hori da, saio de txiki batekin egin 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 saio de txiki bat. Artu dugu saio de txiki bat. Eta hori ikusten da nola ura saio de handiok ikotzen da, eta azken ez da ikusten, baina saio de txiki batekin. Eta ikusten da, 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 ikusten da. Bueno, nahi duzu dizia maikoa, maitxo, maikoa. Oso maitxoa. Zoran, gu saioi, gutu egiten duzu, gutu gabe. Gutu gabe, guk egiten eguna da, saioia mugiko. Hala, mugiten da, guk gutu gabe. Zabe. Horrek egiten bat dugu. Horrek egiten bat dugu. Hati nire besteko, mugiko bateko. Bixi egiten, normalaz ekin, boditxo, egin, beste egiten bat. Gero kontatu behin. Gero esperimentua kontatu behizkizue. Gero esperimentua kontatu behizkizue, lasai. Dane ezin gara jatik. Eta gutxillo kogin gara jatik. Bueno. Aiz, hau esmenik gara nahi. Hau esmenik gara nahi. Hau nien. Baskona egitikinaren da batetara. Baitzin esperimentu bat denosia. Baitzin da esok egitikin esperimentu bat. Eta egitikin okazuk azegoen ez duen azpikazien. Baina, desde logo, baina esperimentu bat dute. Bueno, hemen. Berde una da, hau dezbutatu. A ver, ez ezen botatu gara dugu. Botatu gara dugu, hau, bizkuloki. Bale, bizkuloki ez botatu gara dugu. Hau, hazte bat ima dugu. Hau, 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 hau. Gero ikarreguna da, hemen, hau sartu. Bale, hau ikertuko dira, eta hau sartuko dira. Eta, boa, azken daunen daunen zartu da, eta hau prestatu da klase teoriko, ez da. Hola, klase praktikoak egiteko,
Però claro, quindi se classe teorico è, se te lo dico di suoi, classe teorico è, se te lo dico di suoi, vai, va, il motivo per cui cambia la, è taglio, non possiamo dire di suoi, non c'è mai niente di che fare. Allora, non è che tu mi sembra di mai, è importante, è che tu mi sembra di mai. Con il matto di me, di guardarsi per il cassatore di tuo volere, però la buona nazione dove tanto deve venire e il suo è contato certo. Tutti che fai con i tribuni. Sto attento a master e non dico che dico di master, non c'è una cosa. Non c'è niente di che dico. E c'è tutta la casa di là. Questo è il teorico A, lo faccio lo che io vorrei. E lui mi ha detto che è questo. Ascoltami. Esperimento che è il di A. Stai che dice, arrivo dopo, ho vinto in un'unità. E allora sono un'unità, con tutta. Vuole, con una battuta lì. Se vedo gli altri miei, mi ha detto, ha usato. E da me, tutto va. E da cucina. Torna a cucina questo, e mi fai il paio del codevo. Non mi è piaciuto, perché? Se la codevo, come va? La codevo, va? Vai, la codevo, se la codevo, se vai. E do, guarda, vediamo qual è il sistema che va. Ha usato due mesi. E da una, ora che si avanza per voi? Se tratta di un esperimento. Se il fare questo momento che sperimenterò. Ma che è una trasmissione. Non è? Energia di trasmissione. Energia di trasmissione. Se mi chiamo la questione comunque. Se mi chiamo la questione comunque. Questo non è la vita, vuole essere quello secondo me, non vuole essere la vita, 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 vuole essere la non è che ti non lo vediamo. Ma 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 non è che stai facendo che sta facendo Javi pronunciamo e me faccio male fare uno che ti ha bucato ti ha bucato soltanto male fare uno buono no, c'è tanto la mia madre c'è tanto la mia madre c'è la tribuna, c'è la tribuna lì. Momento di dare conservativa. Conservativa di gas in proprietà della vita. No? Gas in proprietà della vita. Gas in proprietà della vita. Uscita, custo,
gaza pixka bat konfirmatuta. Momentu lineala, lotuta dago Newtonen lehenetik. Azken batetan Newtonen zen bagar elekia. Newtonen lehenengo lehenak esaten dugu indarik ez dagoa da, jemen indara bat entun. Newton bide bigar elekia gorpuz bat egiten zaio. Eta hemen dauzkagu bigorpuz, daukagu airea, globotikan, musikatikan ateratzen den airea, gorpuz bat, airea, gaza, eta beste korpuz da kotxea. Bigorpuz. Beraz, bigorpuz dauzkagunean, Newtonen hirugarren lehenak aplikatzen dugu. Akzio eta akzio. Orduan, enbigaxe planteatu den, alderantzen dugu, eta ikusteko zein zen, ja reakzioa. Eta reakzioa aguntzen joan. Bale? Orduan, irakazka batek zer egin batu edukiak menberatu. Konforme? Bueno, orain, teoria pixka bat jarriko dizuet. A ber, hor zabete no, hau zuetan derretxe goizango da. Konfinauta zabete no. Jarriko dugu egelan, egela sartuko gea. Eta egelan, teoria pixka bat emateko eta ikusteko, hemen daukazute lehenengo gaian, irakasleok zer jakin eta zer egiten jakin behar dugu. Erantzun, artikulua irakurri eta erantzun. Zer jakin behar du irakasle batek, eta hori da, egela daukazutena. Irekitzen barin bada, restekit irekiko dan. Toma, kastaina. Ez da, ireki. Bueno, ingoetena izango da. Artikulu hori interneten bilatu. Que hemos de saber, o que han de saber, que han de saber los profesores de ciencias. Jarriko dugu interneten, eta autorea Daniel Gil. Jubilatuta dago irakasle bat. Hau, que hemos de saber y saber hacer los profesores de ciencias. Daniel Gil da autorea. Klikatuko dugu interneten. Hor, linka daukazute hemen Daniel Gil Pérez. Linka daukazute egelan. Eta, ea, funtzionatzen duen internetek. Eta, artikulu hori, Daniel Gilen artikulua egelatikan eskuratu dezakezute. Eta konstinte izan behar zeate, irekiko da hau, konstinte izan behar zeate artikulu hau mila behar ziren da laro gita maikakoa dela. Oindala, hogei urteko artikulu, ez, hogei urte, hogei tamar urte. Oindala, hogei tamar urteko artikulu bada, bueno, oso matxo da bideo internet, mekatxe izan behar. Oso matxo da bideo internet. Hemen rako.cat, Unibertsitate Autonomoaren web horrian ari gara intentatzen egia sartzen, rako.cat, Bartzelonako Unibertsia Autonomoan, baina oso motel da bir, guf. Ja desesperatu naiz. Artikulu honetan zerbait falta da, baina ez que oso mantxo da bir, internet. Ik ez da egit internet. Ke desastre. Berdina leo, irakaz leo zer jakin behar dugu, zer jakin behar dugu egiten, edo interneten bilatu, ke hemos de saber. Bueno, ez dakit hemen lortuko dugu sartzea. Ai. Egon ez aratele guztia probatzen, baina orain momentu honetan ez du nahi sartu Daniel Gilen artikuloa. Bai, norbaitek zerbait nahi du Blackboardin komentatu? Bai, esan, Blackboardekoak parte hartu ezek esute. Bueno, ba, ematen du... Bueno, Daniel Gilek esaten du lehenengo idea nagusiena, hau da. Hau da, Daniel Gilek esaten du lehenengo idea nagusiena. Irakazte batean jakin behar doa, nio donen bere garaian zergatik anproposatu dut. Eta testuiko historiko oso importantea da izakate bat. Eta ulertzeko zergatik antzioia bat, donatzeite bat, garai batean proposatu zen. Jakiteko, bazio batez, gure ikasleek izan dezakete utxune kontzeptua da, edo gure ikasleek izan dezakete aurrezagotza historian zehar ere gertatu da.
Horra, hori da, nire importantia bat. Jo, Daniel Pielik esateko baita ere, metodologia ere importantia dela. Orduan, metodologia, irakasleak menperatu behar duela. Jakin, nola irakatsi? Problema planteatuz, esperimentuak eginez, Daniel eta Balea bidean duzki. Daniel Pielik baita ere esaten du, oso garantitxo dela jarrera presatzea. Oso garantitxo dela ebaluatzea. Jakin, nola ebaluatu behar da. Eta gero, Daniel Pielik esaten ditu bi gauza oso importanteak. Eta zuek konstientzia izan behar dute bi gauza oso importanteak ere dira. Alde bat egin. Alde bat egin, oso importantea da. Eta askotan zuek, pentsatuko dezute, master horren mutean, ba, metodologiko landu dituzte, irruzien garrantzia, jarduera nola prestatu, ere dugu konsultibista landua, evaluazioa, masterrean landu dezute, landu, edo landuko dezute, orain dauzkazuten irakasleietan, bueno, landuko dugu. Baina oso importantea da, irakaslearen ideia. Irakaslearen ideia oso importantea da. Eta zona irakasle batek pentsatu dezake ere, esperimentuak ez dira zertarako balio, orduan, klar, ez du esperimenturik egingo. Hora, irakasle batek dauzka bere konzeptioa, bere pentsamendua, bere oiturak, bere ibilbide didaktikoa, eta askotan irakasle batek dauzka ideia implizitu horiek baldintzatu egiten dute irakasle ikasketa prozesua. Beste puntu bat oso importantzea, irakasle batek jakin beharko lukeena da bibliografia. Jakin, non dagoen, irakaskuntza ikaskuntzari buruzko bibliografia. Eta jugarri bide bidei izatatuteke ikastu. Ikastu ikastela. Ikusi ikasleek ikasten duten, ez duten ikasten. Eta zergatik ez dute ikasten ikasleek. Saiatu aldaketak proposatzen ikasleek ikasten esaten. Ikasleek esaterakoan ikasle guztiak. Zemen, gelaren irudikapen egitenakoan ikasle asko dauzkau. Eta guk egin behar duguna da, ikasle guztientzat planteatu jarduerak, ikasle guztiek ikasteko, ikasle guztiek gaitasunak eskuratzeko. Zegoen egin behar duguna da, ikasle guztientzat. Horrek esaten digu DBH eta batxillerra diferentzia da. Batxillerrea, pakete, daudela, zientifiko, teknologikoa, edo, eta gero lehetasiko da, hola, hori da, ikasleak banatu egiten dira, DBH ondoren. Baina DBH eta zuago ikasle guztiak, gero asko zanitzako daukagu dere gorezko bigarren bezkuntza. Bale, horra hori da, Daniel Pielik esaten diguna. Lehen esan dizu, Daniel Pielik artikulua da, oindala hogeita mar urte, zer ez esaten Daniel Pielik? Teknologia berria. Gaur egun teknologia berria, erabiltzen ditugu irakaskuntza ikaskuntza prozesurako. Bale, hori da, Daniel Pielik, ba, klaro, gari hartan, mila behatzen da, laro eta mekan, etxien erabiltzen simulazioa. Etxien erabiltzen simulazioa. Bideoak erabiltzen zian VHS zinta batzutan. Ez gaur egun ordenagailua dauden pelikula horietan. Horroan, bentsatu behar duzute, Daniel Pielik bere garaian, ez zituela gauza batzu bat teknologia bat ia periziki, ez zituela segunzen. Horretia hor, egela jarri zuen galderatxo bat, eta galderatxo horretan, Daniel Pielik galderatxo horretan, dago puntu bat, esan ez, falta zaio Daniel Pielik. Hemen daukazute artikulua Daniel Pielena. ¿Qué hemos de saber y saber hacer los profesores de ciencias? ¿Cómo gera zuzenean marrazkira? Gaurra, marrazkian dago, uno. Lehenengo puntua, dominar la materia, enseñar. Dominar la materia, enseñar. Bigarren puntua, conocer y cuestionar el pensamiento espontáneo del profesor. Irakaslearen ideiak kuestionatu. Hori da bi zenbakiarekin dagoena. Hiru zenbakiarekin, adquirir conocimientos teóricos, tanik esango nuke, y prácticos, sobre el proceso de enseñanza y aprendizaje. Adquirir conocimientos. O sea, oro korrean, hau, ezagutu, irakaskuntza, ikaskuntza, prozesua, guztiago, globalki. Lau, kritika de la enseñanza habitual. Hori dizuz desan, asko egintzai. Bueno, bagien, irakaskuntza, oikoa ez da, oberena, obetu daiteke. Bost, saber preparar actividades, jarduerak, jakin nola prestatu behar dian. Sei,
ikasleen jarduerak ondo planteatu ikuspegi metodologiko batetik, metodologia. Zazpi, ebaluatzen jakin, saber ebaluar. Eta zortzi, utilizar la investigación y la innovación, bibliografia eta ikerketa. Paketeko zeintzu diren puntu aurrak, eta nola hobetu dezakegu irakaskuntza ikasketa prozesua. Zer falta zaio teknologia da. Gara gertan bintan hau gaita marrote. Simulazioak, ba, baitzen gaur egun, guk, jarduera praktiko bat egin nahi dugunean, badakizute, eta hor zaudeteno konfinatuta sartuko naiz no sartuko gea Iberkaja laboratorio virtual o Educa Plus no nahi zu sartu Iberkaja laboratorio virtual venga Iberkaja zuek etxetik andere sartzaitezkete Iberkaja laboratorio virtual. Iberkaja badakizute zer den, ezta? Da, hemen kutxa dan bezala, Zaragozan dago Iberkaja. Bakarrikan, kutxak ez dakala hau. Eta Zaragozako kutxak badauka. Iberkaja laboratorio virtual. Sartzen zarete Iberkaja laboratorio virtual. Niveles educativos, ba, secundaria, por ejemplo. Ba, ez dakit. Hau, lehen eskuntza uste dela, gizarte, matematika, sekundaria, guazen fizika eta kimikara, edukazion financiera, plastika, fizika e kimika. Ba, ez dakit, fuerzas, adibidez. Hor, sartzen bali bazarete fuerzas, ba, zuek, indarrak jarritzak izute, indar gehiago ala indar gutxiago, hau ez dakit, aktibatu egin beharko da, nun baiten, simulazio hori eman beharko zaio. Eta... A ver... Hori izango zen marrazki bat. Komenzar, suma de fuerzas. Eta horren hemen, berren pantalla kompleta ematen badiogu... hau teoria da. Simulazion. Eta horren simulazioan guk indarrak aldatzen ditugu, vektoreak aldatzen ditugu. Eta horren ikusten dugu vektoreak aldatuz, Newton gehiago, Newton gutxiagorekin aldatuz, emaitza ere aldatu egiten da, kasunetan oso simplea da, batuketa norabide eta norantza berdian daukatelako, behatzi eta amabost, ogeita lau newton, edo amabost eta amabost, ogeita mar newton, orduan ikasleek, ogeita mabi newton, orduan hemen ikasleek, gaur egun egin dezakete praktikatu, kasunetan, indaren batuketa. Beste adibide bat, guazen beste adibide bat egitera, kasunetan, egiten bat dugu testa daka. Bueno, guazen juken legi egitera. Aldatzea garkan pixka bat. Juken legean, badakizute juken legeak zer esaten duen, simulazio egiten balin badugu, guk, hemen, soltar masa egiten balin badugu, ba ikusten dugu, segun eta masa zenbatekoa dan, deformazioa zenbatekoa izango dan. Horan guk aldatzen dugu, eta hori, kolokar masa. Ba guk, masa jartzen dugu, eta masa, ba ez dakit, ba, 4,5 kilogramo. Konstantea, malgukiaren ka, behatzerinekoa jartzen dugu, soltatzen dugu, ikusten dugu zenba deformatzen da. Orduan duk hemen pixuarekin eta deformazioarekin, juken legia, F berdin, minus K biderrekiz, bide isa, unidirekzional hartuta, juken legia planteatu dezakegu modu virtual batean. Malgukiak erabiligabe, malgukiek daude hor ordenagailoaren pantailan. Orduan, hau da, Daniel Gilek bere artikuluan, oindala hogeita marrute, ba, etzekiena, eta... Eta gara jartan guk ere, ba, ez genek ikun. Horren dut, eta ikusten zuen esperimentuak egitezke fizikokin, edota esperimentuak egitezke, ba, modu virtualean. Eta gore guk modu virtualean simulazioak egitean, ba, abantai asko berzen dizigu. Hau pasu behar dut, eskela, zirka gara dut egitezke. Zino esperimentuak egitezke. Bueno, guazen beste egitetxo bat egitea. Eta ez dira egin aspertu zete. Beste bat egiteko dut gara dut gau. Zue psikologia bat ez dut, ez da?
Si vol que no vostè que és. Ja que és. Vaig a vostè. Va tot bé. I que ja s'ha tot bé, però tot que vostè fica de per la cara. I a gent que s'ha fet. Sobre Santa. I passa bé, que ara bé, com que sigo a no tota se buena, ja passa una cosa se buena, que ara bé biològico aquí. Hau da, gero eta, heldu dago hasi garenean, gaitasun gehiago dauzkagu, gaitasun kognitibo gehiago dauzkagu, ulertzeko. Hora da zonan, zame pauso metoko. Pasotan, ikasbe izaten zaio, bueno, hemen daukagu, ura, hola, hola, hemen daukagu ura. Hemen daukagu, vitamina eta vitamina eta gogo, espazio, espazio, eta hori, mongetia partia, zeta bestete. Eka, ikasbe izaten zaio, bueno, zer bat iku masa daukagu hori, horrek izan gogu, beite partia, zeta bestete, eta hori, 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 hau, zer dintzen egin behar ditu. Masa hona dena, hogei. Figura dena, lau, hogei gara. Hori gertatzen da. Burbuia gertatzen dut egiten dira. Eta ontean masa hogei ditu. Zer gertatzen dut masa ditu. Materia gehiago dut dugu edo materia gutxi bat dugu. Masa da, materia kantitatea. Dazkotan ikasleik esetzen dute, materia gutxi bat dugu. Taura zer gertatzen da, ikasleik esetzen ondo bat dena zu. Ba, mantienen konservazioak ez dut la ondo berriko zegatzen dut. Eta, masa kalkulatzen dut, klar, ziren guk kalkulatzen dugu masa osoa. Baina, baina, badu dugu gaz bat, eta gaz horren masa ez dugu kalkulatzen. Eta hori ikaste kaskotan daukaten ziren kasuna konservazioa, mantienen konservazioa. Zerren, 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 Normain gauzatza bat dago behitik eztuetu mabene abez dio horretia zeitan kolero zine dakar leki usatia, normain gauzatzen da pixka pusinten asko ez zire, ia kutxeko lagar, eko dut bai toksiko da baina seguru goren ari usatak katen gora pixka bat atera eta abez dio horretia zein izan dut egin kolero bat, abez leki usatia du pixka bat atera pixka bat atera? Baina, baina, bukatu zaten gondor dugu behitik polizia ura atera uratera, eta usai gertxea bat. Lekia usaiak? Eta usaiak. Hor dago, hidrogeno bat. Bestea, utzio. Artu bestea, pixe bat unien du. Hor gier, gaz, asko zaka, hor lekia usaiak? Korra, korra, korra. Korra, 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 horre egiten gertzen dugu zein zan, gero egin, bat zan, erropiloa gertzen da, eta digaren da zan, digaren da zan, eta hemen, bat izako da hidropenoa, bat izako da hidropenoa, gehi okitzen zara, eta gutxi okitzen da, hau izako da xinua. Baina oso gutxi gertzen da, oso... Eta gian, hazi hori dago gote behar nion, gertatzen dugu. Baina, gure zentuzio bat gertzen da, zela dira, Dara, konservazioa dena da, askotan ikaste, balantza batetik, asko ikizien balantza ikasteka, ikan dut, oso egin dut, oso egin dut, dira dudat, eta... Hor, konzago baso operazio bat dut, beso egin dut, dugu, dut, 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 horren, espero da zuen gutxinez, egin dut, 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 gu kobre eta finka finka munean eta bolti bat ateratzen ditugu nahi, eta zuzitan bolti bat ezkutu bat, eta guk eman duzik bolti bat. Eta guk eman dago bolti egin, elektronizia metatu egin da. Bona, bine ikusten dezute, azido pixka bat dago lehen dira gu. Azido pixka bat dago lehen dira gu. Aztu behin behin. Lorena zen alara gozian? Zalako berriak, Lorena zen? Lorena zen?
¿La lengua de Colombia en especial ha sido abordada? Bueno, hidrógeno, el chip en el óptico, un fácil de la lengua. ¿Qué hace eso, tío? ¿La bestia de la es especial de acá, de esa. O sea, hidrógeno, la prueba de la voz, su seña, canta la gata, listo. Y solo tenemos gata de que está haciendo listo. Y lo que ha dado sí que no le casual, ha sido el chico, pero nunca tal y se ha salido bien. ¿Vale? De todo, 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 Hortibikoa. Zuek, interneten sartzen balin bazarete hemen daukazote kloroa lortzen da alde batetikan, baina gero bestaldetikan lortzen da hidrogenoa, hemen sodioa jartzen du baina hidrogenoa da. Sodio ez da lortzen. Lortzen dana da hidrogenoa. Horda nor interneten badaukazute, base prozesu, baina kasu honetan hemen daukazute uraren deskomposa, osea, uraren deskomposa hemen disoluziona koza pan, alde batik hidrogenoa lortzen dugu, eta bestaletik lortzen dugu kloroa. Horda hor daukagu katodan eta anodoan, gertatzen diren oksidazio eta reduzio prozesua. Para que esto sea interno, como lo voy a ver, la idea de la óptica, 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 la eta tuko dugu bestitzen dugu. Iztiluetan zegatzen da. Batuko dugu bizitzen dugu. Iztiluetan zegatzen da. Zer prozesu gertatzen da iztiluetan? Izlapena, ez da, zure bat ezate, ikusi egitzen dugu. Kaso honetan, no ikusi zera. Aldrebez. ¿Te gusta de qué? Depende. ¿A través de qué? ¡Ah, vale! Se va a traer una vuelta a través de la gente. Yo acabo de inscribir a otra. Yo acabo de inscribir a otra. Yo me toca a inscribir a la pila. Inscribir a la pila de aquí, gente. Gente, gente, la nada. Ahora, si no intentas leer eso, no tiene nada, no tiene que ser. Que los dos se dan, que los dos se dan. Irakaslea, ikasleia, temperatura ditu, orduan, zue, bali bat okazute izpilu bat, jakinda bezute izpilu batek, izpilu akurua denean, daukala fokoa eta daukala zentroa. Eta guk irudi bat bali bat okazugu, irudi agera da, jakiteko zeiten irudi virtuala, egin behar duguna da izlapena. Eizkapena egitenakoan, izkartutako irudia fokotika pasatzen da, eta beste azte frutika. Horak, kasu batuetan irudia alderatzez ikusten da,
Baina beste batzuetan, beste kasu batzuetan, kopa hemen bali badago, eta zentro hemen bali badago, eta gu hemen bali badago de oso bertu jarri dezatenean, bakasu honetan, kokotikan pasatzerakoan, eta zentrotikan pasatzerakoan, hemen ez da elkartzen, baina hemen, elkartu egiten da, oda ikusten da oso okia eta tentea. Orduan, zuek bali badago zute, moda eta bat, zuen bali badago zute, moda eta bat, eta jantziak saldu bali bai zute, eta jantziak saltzeko teknika honena da, jendia, izkibia gaurera jartzen denean, ligaia ikustea, zei izkibia gaurera ikusteko bete, aurra edo gambila. Ligaia ikustea, ligaia ikusteko, bai, probatzen doz, bekatik, mara, gauz nao, vamos, poliu, arazo poliu, ikaslea, o, un modo de dar cliente a punta en el tercero, a probatzea erroza bat, oso ondo. Miraia da, altu hau duzu zen, ja. Altu hau, pina hua. Orduan, zu jarri gartzea, izpilu, gambila hankasuan, oso gambilta zu txikerekin, eta fokoa zurean zurean. Orduan, zu, tenti ikusiko zea, zepian, alderazdi, negozio txarra da, beti alderazdi, ez ez alduko, ikusi hau zea, tenti, baina fokoa zurean zurean, izpilu, gambila. Zerken bestia, hemen, txikiago ikusten zea. Hemen, zo ikusten zea, hori txikiago. Hori txikiago da, potolo. Eta altu hau da, ibileteko. Horra hemen txikiago, potolo hau. Eta hor, aurran, altu hau da, ibileteko. Probadorea, probadorea izango da, hau. Zu hemen jarriko zea probat eta ropa, eta hemen izpilua. Eta fokoa zure atzean. Eta hori ikusiko. Eta hori ikusiko zea zu dago eta ibileteko. Bueno, behin, norre gara gau gara zarena. Hau da, irakazen izan, tres da oso importantea. Hau da, irakazen izan, tres da klare da, importanteena, ikasi da, ikasi erabiltzeko. Hau. Hau da, ikasi egin erabiltzeko gara da. Zer gari? Hau da, norbaite gara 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 esaten dugu zer ikusen da. Izan gara duzura ez da, ikasi gara da. Bueno, irakasmentzak eta espiatu, bueno, bilareko eta gure espiatu horakoak eta ditu. Bueno, gaur guztu espiatu, gaur guztu kutre, eta horreko kutre gira, baina guztu. Horro da, gaur, pitatzen bat zaten, gaur, gauzka bi parte, eta horreko bat. Gauzka parte bat, izan dira, eta beste parte bat, adaptazio. Eta bukatzeko esperimentuekin, egin dugu bat, azken ingoa, honekin. Bale? Bueno, nire zer dut. Hau, nire zer dut. Hau, nire zer dut. Zer dut. Zer dut. Zer dut. Zer dut. Hora, no es importante da irakasio bate. Ez dagoela zientifikoa enteratzea. Gero, jarduera motiba garriak egiten ezke, pertsu. Gero, jarduera guai, profesio bat, testu egiteko jantatzaile. Eta, kago, zuen, behar ikan duzuten bezala, sekuentzio unitate identikoa planteatzen dugun erronka izan dekepie. Baina, eta aurreko egiten dugu, aurreko atatzeko ikusteko. Gero, ikasleak landu bat dute ikuslatena, erratzioa, aurreko ikusteko, atzeko ikusteko. Eta, jarduera batu egiten ezke, argi egin dugu. Eta, jaztenean egiteak, aurrelako gero horrekoa. Bale? Horrelako erronkak, horrelako galderak irabiliak, planteatu daitezke, la sekuentzia didaktikoak edo proiektuak ikasgela aparateatzerakoan ari bezkazuetan ari gara batzerakoan. Aite liburuz, bat lehintzera bezari gara txoa. Eta zuretan, liburuz duen izango da, bat zapatak akabatekin, begiak horra zikuratu bezakeko.
ikusten da. Orduan, egin dut guna izango da. Azkazan dut dugu, eh? Artuko dugu, lehente bat. Sherlock Holmes egin da, mutatako dut dugu, eh? Hau Sherlock Holmes egin dut dugu, eta duk Sherlock Holmes egin dut dugu. Artuko dugu, Iubara, zartu hori goa zapatik egin kamara. Eta hemen hau behar ikut dugu. Vale, me pico la gana, claro, ahí le cae la letra, me pico la gana, ¿eh? Claro. Gracias.
dena da ikulapea. Eta kristalina da lupa. Eta da, ari da, edatzen bat zen, ari da, edatzen bat, eta gero, ikula bat benen gora, xurra dut zen duen ari da. Bai, ez. Gero, pintxa bat dara zelataka. Pintxa bat dara zelataka meda zelataka. Gora, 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 Sartuko naiz. Irakasgaian tamen doka jarrita lehenengo klasea. Hor telefona jarrita daukazute. Ikusten dizute askotan gauza oso komplikatuak ez diala argia. Askotan gauza simple da oso material sofistikaturik gabe. Ba, gauzak egin daitezke. Didaktikaren lehenengo gaitasuna da aplikatu. Aplikatu zer? Didaktikaren ezagoera teorikoak aplikatu. Bigarrenean daukazute ziberritik abiatu jarduerak izinatzeko. Hirugarrengoan daukazute nolabait jarduera dialogikoak planteatu. Ez dena modu direktiboan, ez dakit direktibo dialogiko landu dezuten masterrean. Direktibo da irakasleak ezagoerak proposatzen ditunean gelan, dialogikoa da ikasleak parte hartzen duenean ezagoera horien eraikuntzan. Konstruktibismoa da dialogikoa izatea. Laugarrengoan daukazute IKTak irakaskuntza ikaskuntza prozesuan integratu, balen simulazioekin komentatu dizu dena, eta bosgarren gaitasuna ebaluazioa. Ebaluazioa ez dara kalifikazioa, ebaluazioa da
ikasteko beharrezkoa den feedbacka. Ebaluazio da ikasteko egiten dena. Gero nota kalifikazio, ordan bereiztu behar da zer den ebaluazioa eta zer da kalifikazioa. Gaitasunak zer dian? Ba, guk planteatu ikaslei erronka bat, egoera konplexu bat, egoera berezi bat, adibidez, eta aurreko bat nola egin dezakegun, aurreko bat atzeko ikusteko. Eta horren aurrean ikasleak egin behar ditu ezaguerak, baloreak, trebeziak, bere esperientziak aplikatu, eta ikasleak hori aplikatuta egin behar duena da, eraiki zerbait, ba, problema konplexua eraikitzeko. Zer dakar? Ba, problema planteatu, hau da, irakasleak teoria eman beharrean ikaslei problema planteatu, ikasten dena funtzionala izatea, funtzionaltasuna, hau da, funtzio bat betetzia, eta gero ikaslei ere eman autonomia. Ikasleak ere izan daitezela autonomoa. Zuek master amaireko lanean autonomoak izan behar zaten bezala, ba ikasleek ere, maila, bakuago batean, autonomoak izan behar dira, ba ikasleek bereiek ere bere lana egiteko. Eta orduan, ariketatxo batzuk energiaren konservazioko zerbait daukazte planteatuta, eta ikasleak ba, planteatu daiteke. Gaur beste, datorren astelenean energiari buruz ariketatxo bat ekarriko dizuet. Eta orduan, kompetentziak, ba, pixka bako la modu borobil batean hemen daukazute definituta, ez dakit kompetentzia zientifikoa definitu dezuten masterrean. Guazen irakurtzera, kompetentzia zer den, hau da, heziberrik esaten duna, eh? Ez dut ezer asmatu, jartzen dizuet, heziberrik kompetentzia zientifikoari buruz, edo zientziarako kompetentziari buruz, esaten duena. Zientziaren jakintzak, lehen hemen planteatu ditugun, irakasle bat egin jakintzak, zientziaren jakintzak, ikasleek, eta baita ere zientziaren metodologia erabili, aplikatu, testu inguru batean, testu inguru izan guratxuetan, sistema fiziko eta naturali buruz, interpretatzeko eta aplikatzeko. Errealitatean dauden, errealitatean egin dezakeguen esperimentuetatikan evidentzia batera, eta indagazioaren bidetikan planteatu ezaguerak, eta ikasleek har ditzatela egiten dituzten esperimentuak egin ondoren, har ditzatela erabakiak. Horren, ikasleek jakin behar dute, erabakiak hartu, oinarrituta ezagura zientifikoan. Eta horretarako, esperimentuak edo teoria gelan egin behar da eta landu egin behar da. Orduan, kompetentzia zientifikoak dakartza, alde batetik, teoria, ikasleak hitz egitea, modu dialogikoan, hau da, azaltzea, deskribatzea, baina ikasleek egiten badute hobeto, problemak planteatu, ikasleek problemak ebazteko, irakaskuntza izan da dira problemetan oinarrituta, edo proiektuetan, eta erabakiak hartu ikasleek, eta ikasleak erabakiak hartzeko izan daitezela autonomoak. Horren hori daukazute, lau kajauetan, hau egelan daukazute, eh? Horren hau da, kompetentzia zientifikoa landu nahi balin badugu bigaren eskuntzan, derrigorrezko eskuntzan, ba, zer lortu nahi dugu. Hemen daukazute, ba, lehenengo puntuari buruz, ba, dagokion, ba, esaldi luze eta potolo bat, zer izango litzatekeen, nik niri ulermena, hau berritze eguneko aurkezpen batetik hartuta daukat eta ulermena ez diko bezitzen, nik gehiago esango nuke interpretazioa edo aplikazioa. Eta orduan, ba, horre ikusi ditugu zeintzu diren puntu horien aplikazioak, hau lehenengo puntuarena da, hau da, jakintzai buruz, jakintzak menperatu garritugu, gutxora era hori da. Adibidez testu batean, ikasleek, ba, jakin beharko lukete grafiko batean, ekosistema batean zenbat espezie dauden, ba, ura kutsatua da, edo ez da kutsatua, ba, segun eta zenbat, ba, karbono dioksido edo segun eta zenbat kutsatzaile dagoen, ba, ikusi zen motatako fauna dagoen, eta ikasleak, ba, ondorioak atera, eta orduan hor dauzkazute azpi kompetentzia batzuk, bariketa honetan, hau, berretze gureko aurkezpen batetik anaterata daukazute. Arazoak planteatu, arazoak ebatzi, eta horren ikaslei arazoak planteatu behar zaizkie. Arazoak, bueno, asko izan daitezke, hemen daukazute ogiari buruzko arazo bat. Ogia nola egiten da? Horren hori izan daiteke, ba, ogia egiteari buruzko legamia zer da, eta hartzidura prozesua nola egin dezakegu. Ogiaren horrea, hori da, pisan planteatu, behin, oindala urte batzu planteatu zuten ariketa. Ogiaren, ogia egitea. Eta gero erabakiak hartu. Hori da, ikaslek egin beharko luketena kompetentzia zientifikoa lantzeko. Horren ikaslek erabakiak hartu basamortutze prozesua gutxiagotzeko, adibidez. Eta hor dut, hemen daukazte ariketa batzuk lantzeko basamortutze prozesua.
Importanteak dira gaur egun ikerketa didaktikoetan, pentsatzen dut masterrean itzegin dizuetela zehore izan dugu, danien ziren artikulu bat, importantea da ikaslea, irakaslea, importantea dela ikaintzariak izatea horret. Irakasle bat egin, irakasle bat egin zer egin behar dugu. Irakasle bat egin behar duena da, izagatzen dugu bultzatu. Eta arazua da, arazua funtzionatu, logia zientifiko ikasle bat aplikatu. Arazua bat planteatu, ikasleek, maimaitza bat, bidetzeko. Bai, imaginatu, guazen aztertzera lurzorua kutxatuta dagoen ala ez. Nola jakin dezakegu, ze evidentzia lor dezakegu, jakiteko zerren kutxatuta dagoen ala ez. Horren bilatu eta evidentzietatik handa, ere egin. Beste trebetasun bat ikasgelan, izan daiteke, bueno, planteatu ariketaren bat, eta beste puntu importantea, pentsamendu kritikoa garatzea, eta problemak egoazte. Problemetan, oinarritutako irakaskuntza. Problemetan oinarritutako irakaskuntza. Gaur egun hori, bultzatu egiten da. Erronka bat planteatu ikasbein, erronka bat planteatu, eta erronka horretatik, zerbait eraiki. Erroka izan daiteke industria batek, enpresa batek, eukidezakeen behar bat. Enpresa batek, eukidezakeen behar bat bat egitean, bat plantatu daiteke PBE. Gaur egun, hau planteatu egiten da, STEAM izaneko metodologia jarraituta. Eta gero, beste puntu bat izan daitezke, eredu mentalak, ikasleen eredu mentalak aztertu, eta hauekin batera, agian aparte bat dezakegu, ikasleen aurre ezagutza. Eta gaur egun, ikerketa didaktikoak egiterakoan lerro hori jarraitu egiten dira. Horrein jarriko dizuet, bideotxo bat, funtzionatzen bali modu internetek, egelan daukazute linka, orduan egelan daukazute linka, bi bideotxo, STEAM Euskadi da bat, kasu honetan, topaketa batzuk airea ospatzen, egun hauetan. Ai, hau da, digna. Hau ez nuen jarri nahi. Hau, egin nuen jarri. Hori digna, hori... Nahi, eskola, nintotan da, nintotan da, ikaskola, de, eduko ikaskola bat izan, eta eskatu digute, publiko, diago, batetara, etxe, vale? Komentaro eski, aunque hartzen api ikaskola da izu dentro del zodeo de, eta esan betido, que betzera en castellano, para joder, bigar un publiko. Si. Vale, pues, de broma en marcha, tiene como objetivo, motivar un poco más y aumentar el interés del alumnado. Hace ello nos dimos cuenta que los alumnos se nos ocurrían en clase y que repetíamos los mismos contenidos en varias asignaturas. Por ello, creamos asignaturas y creamos proyectos interdisciplinares para hacerles más interesantes y motivadoras las asignaturas. También, pues, también intentamos conseguir que se acerquen los contenidos que estudiamos al mundo real y al mundo empresarial. Por otro lado, trabajamos en equipo y tienen que dar solución a un reto real trabajando de forma que trabajarán dentro de unos años. Veremos ahora un pequeño vídeo en el que nos dirán los alumnos que han aprendido con el proyecto de Obra en Marcha. De Obra en Marcha, un proyecto honekin, ikasi genuen, baina eguneroko bizitzan, enpresa bat aurrera ateratzeko, hainbat esparruetako profesionalak behar ziren. Proiektuekin ezagutu ditugun lanbideak, bat enpresa, matematika, teknologia, ingenieritza, publizista eta abar izan dira. Proiektu horinterakoan, kriden gustatu zitzaigun lanketa internetza izan zen eta barbaren nahi berri operatu behar. Thank you.
Vale, a continuación os explicaré cómo vamos a desarrollar el curso. Lo trabajamos en tercero de la ESO, en las asignaturas de matemática, tecnología, ciencias, ciencias sociales y los tres idiomas. Vienen a ser 10 semanas en el año, por lo que son 80-90 horas en total. Para ello les entregamos un cronograma, como lo vemos ahí abajo, en el que ven todas las actividades que tienen que realizar y cuándo son las fechas de entrada. En los primeros 2 días hacemos los equipos de 5 alumnos en cada uno y trabajamos dinámicas de cohesión para poder fortalecer el equipo. En la segunda sesión les ponemos la imagen que vemos en pantalla sobre diferentes líderes y trabajamos personas características y que tengan un buen líder. Una vez hecho esto, elegirán cuál será el líder de su equipo. Y a continuación permanecerán el resto de los roles, que vienen a ser el responsable de comunicación de la empresa y de tecnología y el de ciencias. A continuación les damos el tema a tratar ese año, ya que lo vamos cambiando cada año. Los alumnos, mediante la técnica de línea de ideas, tendrán que buscar diversos problemas que ven ellos en la vida real. Elegirán el problema que más les guste y otra vez, mediante la técnica de línea de ideas, buscarán diferentes soluciones. Quedándose con las 3 que más les gusta. Utilizando la rúbrica que vemos abajo, tendrán que evaluar cuál es el proyecto que luego llevarán a cabo. Una de las primeras actividades que realizan es salir a la calle a hacer un estudio de mercado. Irán preguntando a la gente por la calle que si verán cuáles pueden ser sus clientes y si el proyecto es factible o no. Vendrán a la Ikastola y tendrán que demostrarnos en 2 minutos cuáles han sido los resultados obtenidos, utilizando gráficos expresivos. Los últimos años hemos incorporado hacer un artículo o un póster científico, que al final del proyecto lo utilizarán en el stand cuando vienen a ver las familias. Otra de las primeras actividades que realizan es diseñar el prototipo para dar solución al problema que han elegido. En este trabajo nos deberán hacer otra exposición durante 2 minutos en la que nos explicará el problema que van a solucionar, el funcionamiento del prototipo, el material que van a utilizar, el diseño y posibles obstáculos con los que se vayan a encontrar. A continuación pasarían a construir este prototipo y para ello utilizan la programación con Arduino y la impresora 3D. Cada equipo, dependiendo de la solución que tenga que dar, utilizará diferentes sensores y actuadores. A su vez, irán construyendo la empresa y nos tendrán que entregar un informe llevando a cabo los puntos que vemos ahí en la pantalla. Cuando ven ya que tanto el prototipo como la empresa va cogiendo forma, empezarán con la campaña publicitaria. Aquí tendrán que hacernos un logotipo, un anuncio publicitario, un tríptico y las tarjetas de visita que luego llevarán a las empresas. Y a su vez también construyen una página web y dan de alta a la empresa en diferentes redes sociales. Con todo ello, cogen la campaña publicitaria y el prototipo, en caso de que sea posible, y tienen que hacer visitas a empresas. Como mínimo, les pedimos que vayan a 2 empresas. Después somos los profesores los que llamaremos por detrás para dar las gracias y evaluar a los alumnos. Otro de los trabajos que tienen que realizar es hacer una simulación de gastos y beneficios. Y verán al de cuánto tiempo es rentable esta empresa. Y para terminar el proyecto hacemos 2 exposiciones. La primera, delante de las familias, en la que tendrán que explicar todo el proyecto, de principio a fin. Y la segunda, en la que tendrá que explicar en qué funciona el prototipo delante de un jurado. Y tanto las familias como el jurado les harán preguntas y tendrán su momento para evaluarlas. ¿Y cómo hacemos la evaluación? La evaluación la hacemos en todo el proyecto, utilizando diferentes herramientas. La autoevaluación, la coevaluación, los trabajos que tienen en el portfolio, la observación diaria y, como he comentado, las diferentes presentaciones orales que tendrán que realizar. ¿Y quién evalúa? Pues como os he comentado, evaluamos todos.
profesores, los mismos alumnos, las familias, la empresa y el jurado. ¿Qué hemos conseguido con el proyecto de Ronald Marshall? En el alumnado hemos visto un momento wow cuando vuelven de las empresas y ven que algo que han construido ellos se ve que es algo importante para las empresas, que es valorado por las empresas. Por otro lado, aprenden a trabajar en equipo como lo harán en el futuro, tal y como nos ha comentado ella. Y tal y como nos ha comentado ella, son cada vez más chicas las que eligen la asignatura de tecnología en cuarto de la ESO y el bachillerato científico-tecnológico. A nivel ICASTOLA, hemos conseguido realizar proyectos interdisciplinares en toda ICASTOLA, en todas las evaluaciones. ¿Y por qué es un proyecto innovador? Porque cambia el rol del profesor y del alumnado. Nos sentamos con ellos a trabajar, a asesorarles, a evaluarles junto con ellos. Cambia la metodología de clase. Y por otro lado, convertimos las asignaturas en profesiones. Las convertimos en ingenieros, comerciales, publicistas. Hoy es otra angustia, las carreras. Bueno, pues si es usted. Estima usted, izanetekin, eta lehenko azteko jardunaldi bada hemen egelan azkeneko puntuan, estima Euskadi. Zer nire, proiektuak ere batu egitezke, ez da lehena unitate eta sekuntzia elektrikoak, proiektuak ere batu egitezke. Gero beste proiektu batzu, bat ja egin hain zientifikoak ez direnak, bueno, estima hori zer dan, jakin ebalen bezote, sartzen zarete, web horrian, estima Euskadi, ez eda science. Euskadi zartu berean, dibenioz a estima dibidez, orduan, una web enpresa bat izango da. Hariko dugu estima Euskadi. Eta orduan, hemen daukazute, estim, S science, zientzia science, T teknologia, M da matematika, A ez dakit arte da, eta E, E-ekonomia izango da, seguru asko. Orduan, zientzia, teknologia, ingenieritza, matematika, artea eta humanitateak iztartu proiektua garatzeko disziplinatekotasun jarduera batekin proiektua garatuz. Ikastola batek egin du, ikastolak pribatuak dira, eta daukate autonomia gehiago publikoetan zailagoa da egitea, ikastetxe publiko batean, zailagoa da. Eta gero, beste bukatzeko, naukan hemen bideotxo bat, bi minututakoa, zein eskuntza nahi dugun etorkizunerako, pentsatzen den jarriko zutela masterrean da gaur egun irakaskuntzak ba ere du ezberdinak jarraitu ditzakiela irakaskuntza, ikaskuntza prozesua gizartearekin lotuta. Gaskotan gizartearekin ere erlazionatu egin behar duguna. Mekanizista da, hor plantatzen dutena, gaur egun beste modelo bat egibarko dugu, gehiago gizartearekin loturikoa. Hemen daukazute, 48 minutu izeneko bideotxo bat, esan nahi du, 48 garen minutura joan behar zaretela, eta 48 garen minututik aurrea hori etxeko lan bezala usten dizuet, irakurri, emendikan, ikusi bideoa, emendikan, 50 minutu, baina etxera usten dizuet, eta emendik usten dugu gaurko zaiba. Ez dugu deskansu egin, egin dugu, aspertu egiteate edo... Ondo, bueno, ba, azte azkenean jai da, Donostiako festa, datorren astelenean jarraituko dugu. Datorren astelenean pasatuko, bueno, pixka bat lehenengo gaia esplikatuko dizuet, eta bigarren gaiarekin hasiko gera, eta bigarrengo gaia landuko duguna izango da ikaskuntza, eta izango da klasea klasikoa goa. Esperimenturen batekariko dut, eta jongo gera ikasleen ikaskuntza mapak
ikasten, ikasleen ikaskuntza prozesua nola egituratu dezakegun, baina hori datorren astean izango da. Orduan, datorren astean jarraituko dugu. Konforme, bueno, orduan, datorren astean arte. Ez dela, bi orduko erdik egin da. Azkeneko ordu erdia, da insufrible. Bueno, hor konfinauta zaudete noi, esplikatuko izue bilar gaur zer egin dugu. Vale? Bueno, bi arte. O datorren astean arte. Thank you.